Eguerdi on deizuela guztioi, azken egunotan ohikoa dugun eran Kataluniari buruzkoak aipatuz hasi behar dugu, gaurkoan ordea Bruselatik dakarrugun hitzartze bat hizpide hartzeko, izan ere Carles Puigdemont, Kataluniako Generalitateko presidentea, Bruselan dago atzotik, hain justu araioandako arrazoien berri emateko hitzartzea eta agerraldia egin ditu gaurkoan hedabideen aurrean Bruselako prentsa klubean. Argi utzi du Kataluniako Generalitateak elkarrizketarako bide guztiak agortu nahi izan dituela eta horren aurrean Madrilek hartutako neurri politiko eta juridikoak gaitzetsi ditu Puigdemont presidenteak. Divendres al vespre, reunits al Palau de la Generalitat i després de la declaració d'independència del Parlament i també davant d'una sèrie de dades de fons contrastades que indicaven que el govern espanyol plantejava una ofensiva altament agressiva i sense precedents contra el poble de Catalunya, contra funcionaris que es mantinguessin fidels al govern legítim i contra aquest govern que presideixo, amb una querella del fiscal confirmada ahir, amb penes que podrien sumar 500 anys de presó contra el govern i membres del Parlament, acompanyada de detencions. Aquell divendres vam acordar unànimement que el govern prioritzaria la prudència, la seguretat i la moderació. Vam assumir que el diàleg i la negociació que sempre havíem imaginat per trobar una sortida al conflicte que plantegen els catalans eren en aquelles condicions senzillament impossible. Puigdemontek nabarmendu duenez, Kataluniako presidente legitimo gisa joan da Bruselara, Espainiaren jarrera jarri nahi izan du mahai gainean, ikusarazi nahi izan du demokraziaren aurkako erasoak egiten dituztela eta horren aurrean katalanen borondatea zein den ere eraman nahi izan du ara. Amb mi mateix, com a president legítim, ens hem desplaçat a Brussel·les per fer evident el problema català al cor institucional d'Europa i denunciar també la politització de la justícia espanyola, la seva absència d'imparcialitat, la seva voluntat de perseguir les idees, no pas els delictes, sinó les idees, i també fer evident davant del món el greu dèficit democràtic que hi ha avui a l'estat espanyol. Horrez gain esan du Mariano Rajoy Espainiako presidenteak dekretuz abenduaren 21 deitutako Kataluniako hauteskunde autonomikoak eurentzako erronka demokratikoa direla eta emaitza edozein dela ere errespetatzeko intentzioa dutela. Hala egingo ote duen galdetu dio Espainiako gobernuari. Entomem les eleccions que ha plantejat l'estat espanyol com un repte democràtic. No ens fan por els reptes democràtics, al contrari. Si l'estat espanyol ha volgut fer un plebiscit per legitimar el 155 i les seves polítiques, nosaltres l'entomarem i li donarem resposta a ell i a tota la comunitat internacional. Estem totalment d'acord que és votant com es resolen els problemes, no empresonant polítics o ciutadans compromesos o violentant funcionaris. Les eleccions del dia 21 de desembre són un repte, doncs, que entomem amb totes les nostres forces. Kataluniako herriari berriz bide luze baterako presta dadila gomendatu dio Puigdemontek eta argi utzi du eremu demokratikoetan eurek beti hartzen dutela parte eta garaipenak ere lortzen dituztela. Al poble de Catalunya li demano que es prepari per un camí llarg. Tenim davant un estat que només entén la raó de la força i que ha decidit utilitzar la violència, la repressió, per aconseguir que abandonem el nostre projecte polític i no ho aconseguiran. La unitat que hem demostrat fins avui, la intel·ligència col·lectiva que ens ha permès avançar amb el pacifisme com a única arma, la democràcia com a eina que ens fa invencibles, són i seran les bases de la nostra victòria. Berehala etorriko dira seguru asko Puigdemont presidenteak Bruselan egindako agerraldiari buruzko erreakzioak ere, oraingoz dakiguna da Espainiako presidenteak Mariano Rajoy arratsaldeko 6etarako ministro kontseilua izaera ezohikoa duena deitu duela. Eta gai hori ez gain beste hainbat kontu ere badakartzagu gaurko albistegira, horiek aurreratuko dizkizuegu segidan lerroburuetan.
CUPek ez beste alderdi independentista guztiek argi esan dute abenduaren 21 Kataluniako bozetan parte hartuko dutela. Erabakitzeko dute bakarrik joango diren edo fronte zabala egingo duten egoerari aurre egiteko. Mariano Rajoy, Espainiako presidenteak dekretuz deitu dituen hauteskundeetan parte hartzea erabaki dute ordea ia denek. PDKTko koordinatzaile Marta Pascalek esan du hauteskundeetara joango direla 155. artikuluaren aplikazio miserableari aurre egiteko eta instituzio katalanak defendatzeko. Señor Rajoy, nos vamos a encontrar en las urnas, los demócratas catalanes nos encontraremos en las urnas. ERSeko ordezkari eta Generalitateko presidente orde Uriol Junquerasek bere aldetik argi utzi du eurak demokratak direla eta hauteskundeetan parte hartuko dutela. A més, ara, el 22 de desembre, hi haurà unes eleccions, no? I, per tant, segur que una oportunitat més per fer-nos sentir, per fer sentir la nostra veu. Nosaltres som els campions de la democràcia, demòcrates no ens guanyarà ningú, partidaris de que la gent voti no ens guanyarà ningú. No som nosaltres qui hem prohibit eleccions, no som nosaltres qui hem ordenat colpejar els votants, no som nosaltres els que s'han endut urnes per la força. Al contrari, nosaltres sempre hem volgut que els ciutadans es puguin expressar, que els ciutadans puguin votar, etc. I sigui quines siguin les circumstàncies, la nostra feina és intentar servir el millor a la gent i, per tant, segur que guanyar eleccions, perquè si no, no la podem servir tan bé. CUPek oso argi dauka ez duela parte hartuko hauteskunde normalizatu batzuk balira bezala, baina ez du hitz egin balizko fronte bati buruz. Mireia Boia, legebiltzarkidearen arabera, errepresioaren testuinguruan ezin baitira abenduaren 21 bozak normaltasun marko batean ezarri. No són unes eleccions que es poden situar en un marc de normalitat democràtica. I en aquest sentit és molt important i demanem que cap partit les avali en aquest marc de normalitat, que cap partit que estigui en contra del 155, en contra de la repressió, en contra de les detencions i de les querelles que se'ns imposen, puguin avalar aquestes eleccions només amb una òptica electoralista. El país està per sobre dels partits. I aquest és un missatge molt clar cap a l'espai dels comuns que un dia després de l'anunci ja van sortir a dir que hi participarien. Gurera etorrita ahalduguko idazkari Nagua Albaren arabera eredugarria da Kataluniako egoeran Enkomu Podem izaten ari den jarrera. Ahalduguko eta Enkomu Podemeko ordezkariak bilduta egon dira gaur Bilbon, Kataluniako egoera hausnartu dute. Bilera hauek izatea Katalunian lanean ari diren pertsonekin bereziki oraingo testuinguru politikoa dela eta baino etengabe kontaktua eta komunikazioa beraiekin. Ere erantzunak ematen ditugu geure autogobernu proposamenean, geure autogobernu ponentzian. Baina erdi daukagu ere. Larun baterako berriz manifestazio deialdia egina dago Euskal Herriko hainbat sindikatu, alderdi politiko eta gizarte eragileren aldetik eta Bilbon izango da hori. 155. artikuluaren aplikazioaren aurka egin eta Katalunian gertatzen ari diren espetxeratze zein gertakari errepresiboak salatzea nahi dute. Hainbat ordezkarik erakutsi diote babesa deialdiari eta datozen egunetan atxikimendu gehiago biltzea ere espero dute. Herritarrak, erakunde eta eragile sozialak, sindikatuak eta alderdiak animatu nahiko genituzke datozen egunetan mobilizazio honekin bat egin dezaten. Datorren egunetan plazaratuko genuke borondate hori adierazi dutenen zerrenda. Foro sozialeko partaide diren eragileetako ordezkariek abenduaren 9an Parisera joateko deia egin dute espetxe politika alda dadin. Bakegileek antolatu dute mobilizazio hori orain presoak lelopean eta erakundearen armagabetzearen ondoren presoen auziari konponbidea eman behar zaiolakoan. Eguerdian Bilbon egindako agerraldian gauzak aldatzeko akordioak lortzearen alde egin dute foro sozialeko ordezkariek. Martxoaren 11an Iruñean izandako istiluengatik ikertuak izaten ari direnen zerrenda zabaldu egin du Carmen Lamela Espainiako Auzitegi Nazionaleko epaileak eta beste 12 gazteri deklaratzeko deia egin die. Errepresioaren aurka autodefentsa aldarrikatzeko manifestazioagatik Errenteriako 3 gazte zeuden inputatuta eta oraindik espetxean jarraitzen dute. Atzo berriz ikertu gisa beste 12 gazte deitu zituen deklaratzera eta deklarazioa jaso ondoren aske geratu dira. Epaile bera da Altsasuko gazteen auzikoa ere, hilabeteak daramatzate haiek espetxean eta haserrea ez da oraindik baretu haien herrian.
2006ko urriaren 15ean Atzekaldeko taberna honetara Guardia Zibileko hainbat kide sartu eta liskarra eduki zuten Altsasuko gazte kuadrilla batekin. Ondorioz, gazte kuadrillarentzat 300 urtetik goitiko kartzela zigorra eskatu dute eta oraindikan ere espetxean dira. Atzo, bertzalde hainbat eta hainbat gazte Madrilera joan behar izan ziren Audientzia Nazionalean deklaratzera martxoaren 11ean Iruñan egindako manifestazio baten ondorioz. Errepresioak aitzinera segitzen du denborarekin batera eta altsasuarrak haserre dira. Pues pena handia daukagu, 3 gazteak atxilotu daude eta gu eta herri osoa haserrita gaude eta gu nahi dugu hau terrorismo ez dela eta bueno, pues oian adur eta joki itortzia itxera eta besteak absoluzioa. Hori nahi dugu, eta etxeak etortzeko eta dena etarria lasai utzitzeko. Oso haserre gaude. Nafarroako gehiengo sindikaleko ordezkariek agerraldia egin dute parlamentuan hezkuntzako kontratazio zerrenda bakarraren alde egiteko. Kanpoaldean berriz, elkarretaratzean bilduta egon dira. Alberto Goikoa LAB sindikatuko ordezkariak nabarmendu du, elebidunen gaitasunak kontuan hartu eta merituak aitortzea bermatuko lukeen zerrenda bakarraren alde daudela. Nik uste dut Euskaldunei eta beste guztiek, seguruen ipai, baina Euskaldunei komeniakula guk egiten duguna erakustea eta horrezaz gain kanpoan egiten dena gupe ezagutzea eta ikustea. Horixe izan ideia, orduan jak eta aukera daukagun beste programetak guk egiten duguna erakusteko pentsatzen duen interesgarria zela programa kanpoan egiten dena zer da, herri kulturen adierazbide garaikidea eta gozen tokietan zertzu gauza eta zelan egiten dira. Kulturaire herri kultura garaikide nazioarteko topaketaren 2. edizioa ospatuko da Bilbon datorren azaroaren 8 eta 9. Helburua kulturen arteko trukea gauzatzea izango da Josune Ariztondoren hitzetan. Euskal Herriaz gain Galiza, Portugal eta Korsika izango dira 2. edizio honetan kultura gonbidatuak bakoitza bere berezitasunekin. Herri kulturaren adierazpide garaikideak beti nabarmentzen dau bere identitatea, ezta? Esate baterako, guk ikusten ditugunean kukai, edo ikusten dugunean eukeran, edo ikusten dugunean hemen kantari bat musika garaikidea edo roka egiten dabela ere, ezagutzen dugu, batzuetan gehiago eta beste batzuetan beste gitxitxoago, ezagutzen dugu gure zena daukala, dantza horrek, edo musika horrek, edo letra horrek, edo dana dalakoa. Bueno, horixe da aztertu nahi genduena, guk nabaritzen dugun hori beste lekuetan dagoen. Orduan, nik uste dut